Egun on guztioi eta ongi etorri puntual asko Zarauzko 37. aurresku txapelketara hurbildu zeraten herritar eta Gipuzkoar guztiei. Ohitura degun bezala Zarauzko Euskal Astea txapelketaz bete eta dabil aurten ere, eta izan dituzu herrian, helduen eta gaztetxoen fandango tarinaren txapelketak, atzo gauean jokatu zen bertsolari gazteen Lizardi txapelketa ere, eta gaurkoa txapelketa horietan laugarrena gutxienez izango da, aurresku txapelketa. Gipuzkoako 7 herritatik etorritako 9 dantzari desiratzen daude zuei iruna dantza eskaintzeko, eta hoiek epaitzeko hemen aurrean dituzue zuen eskuinetik hasita, Lezoko Naikari Bizuete, Tolosako Jose Luis Vallejo eta Pasai Antxoko Idoia Besada. Beraien aldamenean, hoi da. Txalouek izan daitezela, beraien aldamenean daukaten Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko esti-iturria idazkariaren zatere, puntuak batzen nahikoa lan eukiko baitu. Ezin aztuko dugu aurten eta aste honetan arrakasta haundiz egin dituzuela Zarautzen fandango eta harinaren ikastaroak ere, aste arteko Euskal Jaian edozein herritarrek dantzan egiteko aukera izan dezan, baina gaurkoari ekingo diogu. Epaimaiko prest dauden bezalaxe, oholtzan dauzkagu 4 musikariak ere, lehenengo txistulari Aritze Zeiza etorri zaigu, bigarren txistua jotzen Maneix Zabaleta aituko da, silbote luzearekin ikusiko dezue Fernando González eta Matxin Zalakainek atabala joko digu. €150 txapela eta trofeoa jokuan, eta dantzari bakoitzak 2 ekinaldi izango ditu oholtza honen gainean. Lehenengo ekinaldian bina dantza egingo dituzte. Batetik, soinuzar bat. Soinuzarrak Gipuzkoako koreografia libreko dantza batzuk dira, Gipuzkoako dantzen egiturari segi behar izaten dietenak, eta fijatu zaitezkete simetrian esate baterako, alde batera egindako urratsak bestea ere egingo dituzte gehienetan dantzariek. Bakoitzak bere koreografia, Gipuzkoako dantzen pauso multzo zabal batetik, 30, 32 urratsen artean aukeratuta eta egitura jakinari jarraituta osatu behar izaten dute norbere habilidadea erakusteko. Eta bigarrenik, aurrez aurrekoa edo aurkez aurke desafioa ere egingo digu dantzari bakoitzak. Eta beraz, gehiago luzatu gabe, lehenengo dantzariari deituko diogu, oholtzara igotzeko prest dago, Astigarragatik etorrita, Betronio handia soinuzarra eskainiko digu, izan ere, dantzari bakoitzak ez du soinuzar bera egingo dugu gaurko hontan, 3 soinuzar desberdin ikusiko dituzue txandaka, batzuk Betronio handia egingo dute, beste batzuk egundukat, eta 3. aukeran graziana izan dute, txistu musika desberdinetan bereiztu ahal izango dituzue pixkanaka. Lehenengo dantzaria, Betronio handia eta desafio da aurkez aurke egitera datorrena, Astigarragatik, Naia Amorena Estanga.
Hauek izan dira Naiaren soinuzarra eta aurkez aurkean. Gipuzkoan nagusitu den dantza egiteko moduaz gain, badira herri tokiko bestelako desafio edo aurkez aurke batzuk ere, esate baterako Antzulan, Zumarragan, Eibarraldean, akaso Legazpin ere egiten diren horiek, eta dantzari bakoitzak esan behar izan du gaurko txapelketan, Gipuzkoako ze desafio edo aurkez aurke dantzatuko duen, txapelketan izena emateko garaian. Beno, bigarren partaidea, desiatzen egongo da, holtza gainera igotzeko, berak eskiniko digun soiluzarra 100 dukat izango da, eta desafio egingo digu, ondoren, Iker Zabala Etxeberriak, Azpeititik etorri da.
Iker, urduri etorri omen da gaur zarautza, fandango tarinaren txapelketatan ohituta omen da 20 minutuetan parte hartzen, baina ez dakit gaurko ez ote zen berak parte hartu duen lehenengo urresku txapelketa. Eskarmentua badauka urrengo igoko zaigun dantzariak ere. Astea zutik, zuekin, Betronio handia soinuzarra eta aurkez-aurke desafioa eskaintzeko Julen Lertxundi Martin.
Baldintza bat eta bakarra dago txapelketa hontan parte hartzeko, 15 urte beteta izatea, orduan datorren urteko izen ematerako begira zaudeten asko apuntatzeko aukera eduki dezakezue. Bi aldiz pentsatu gabe eman omen du izena laugarren dantzariak. Graziana soinuzarra ingo digu eta aurrez aurreko ondoren Legazpiti dator Amaia Azpeitia Osinalde.
Txapelketan parte hartzeko 15 urte behar direla esan dizuetelen, beste baldintza bat ere badago Oholtza gainontara igotzeko, Euskal Usadioaren arabera jantzi datortzea, eta alaxe daukagu prest 5. dantzaria ere. Legazpitik, aurrekoaren herriberetik etorri zaigu, 100 dukat soinuzarra emango digu, eta nola ez, gainerako guztiek bezala, 2. aurkez aurkea ere bai. Txalo bero batzuk, Irati, Olaizola, Goñi irentzat.
Gaur Gipuzkoako hainbat dantza, soinuzarrak, aurkez aurke ikusten ari gara, musika entzuten ere bai, kuriosidadez, soinuzar hauek hitzak ere badauzkatela kontatu dizazueket, esate baterako 100 dukatxo banituen badanik hasten da 100 dukat soinuzarraren letra, eta hitz hauek herrikoiak edo 19. mendean Juan Inazio Iztueta Zaldibiarrak idatzitakoak dira, eta kuriosidadez kontsultatu nahi baldin badituzue soinuzar hauen partiturekin batera Txistulari aldizkariaren 163. alean jasota daude. 6. dantzariak ez digu 100 dukat eskainiko, Graziana baizik, eta aurkez aurke ondoren. Pasai Donibanetik etorri zaigu, Danel Castillo Arbona.
Bederatzi dantzari eta 2 txandatan, esan dizuegu hasieran, lehenengo txandako 7. txanda iritsi zaigu orain, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarrean egin zuten gaur dantzaiteko ordenaren zozketa, eta Betronio handia soinuzarra eta aurkez aurke eskainiko dizkigu 7. tokatu den lezoarrak. Ane Jaunarena Zereijok.
gaurko partitura eta hitzak txistulari aldizkarian bilatu hitzakezuela esan dizuet lehen, hitzen bila bakarrik hasi naizkero irubebikoitza.armiarma.eus webguneko klasikoen gordailuan ere bilduta daude soinu zaharren eta Gipuzkoako dantza gogoangarrien hitzak, eta horietako beste hainbat ikusiko ditugu berriro. Legaztiara da 8. partaidea, aurretik beste 2 herritar aritu zaizkigu holtza honen gainean, Graziana soinuzarra eskainiko digu, eta aurrez aurreko ondoren, gurekin, Eider Carballo Zabalo.
Gaur Gipuzkoako dantza hauek txapelketa formatuan banaka ikusten ari ere baukate kontestu bat, herriko festetan, sokadantzetan eta abarretan ere ikusi alizaten ditugu taldeetan, eta gaur hemen banakari diren dantzari asko, Gipuzkoako dantza talde askotan ari dira une honetan dantzan, esate baterako oinkarin, sahatxan, sustraiak dantza taldean. Urrengo datorrena, akaso, ereintza dantza taldeko dantzari ere izango da, izan ere, errenteria horeretatik datorkigu, 9. Betronio handia soinuzarra eskainiko digu, eta aurkez aurke gainerako guztiek bezala ondoren, gurekin Garazi Zabaleta Pastor.
Lauzko 37. aurresku txapelketaren lehenengo atala izan da hau, bigarren atalean 9 dantzariek aurreko ordena berean 8koa eskaini beharko digute ondoren. Egitura bera ikusiko duzue dantza guztietan, koreografia osatzerako garaian, Gipuzkoako dantzek errespetatu beharreko egitura bat badaukatelako, soinuzarrek bezalaxe 8koek ere, simetrian, konpasen neurrian fijatu zaitezkete berriro, bigarren aldiz dantzaiteko, gaur ozteko arriskurik gabe, prest dago Astigarragako Naia Amorena Estanga. Bukatu du, bere lan puntuagarria Naiak, epaileek emandako puntuen zai gelditu beharko du bukaera arte, lanean segi beharko dute Naikarik, Vallejo jaunak eta Idoiak hemendik aurrera ere, eta bere lanak ondo bukatzera dator, Azpeititik, Iker Zabala Etxeberria.
Txistulari ondo profesionalak etorri dira gaur Zarautzera eta 8koetan fikatzen bazarete melodia desberdinak entzuteko aukera izango dugu. Egitura bera daukate guztiek, bere 8ko eskaintzeko desiatzen dago astea suar bat. Julen Lertxundi Martin. Asteasutik, Legazpira orain, Zarautzen pasatan noski, gurekin, Amaia Azpeitia Osinalde. Zortzikorik zortziko, beste Legazpiar baten txanda izango dugu orain, 3 dantzari, 2 dantza irakasle gutxien ez etorri dira, auto bat edo gehiago Legazpitik Zarautzera gaur akaso ondoren hondartzara joteko edo euskeraz bizi egunean gozatzeko egun pasa ere bai. Animo orain zortzikoa egiteko. Irati Olaizola Goñiri.
€150 txapela eta trofeoa jokuan, aurretik soinuzarra eta aurrez aurreko ikusi ditugu, eta dantzari bakoitza bere 3. dantza zortziko egiten ari da orain. Gure gana dator, aurrera, Pasai Donibaneko, Daniel Castillo Arbona. Gaurko partaide gehienen dantzatalden izenak aipatu dizkizuetelen, baina hurrengoarena nerena esan gabe gelditu naiz, lezokoa izanik, ez da harritzekoa murixka dantzataldean ibiltzea bera, ea ze 8 estilo erakusten digun, txalo bero bat, beretzat, Ane Jaunarena zere hijo, berriro zuekin. Dantza irakasleen maisu eta maistren azken aholkuak entzun da, ari dira dantzari gehienak holtzara igotzen, alaxe dator Legazpitik, Eider Carballo Zabalo ere. Animo!
Eta ohartzerako gaurko 9. eta azken 8. ikusiko dugu, lehen aipatu dizuet, urrengo dantzario hau akaso ereintza dantza taldean dantzan hasita egongo dela, bera jetxi eta berak zuzenduit. Oraindik ez, datorren urtean izango duela adinez ereintza dantza taldean dantzan hasteko aukera, eta momentuz Errenteriako Herri Arte Eskolan dabilela. Txalo bero bat, Garazi Zabaleta pastorrentzat. Hauexek izan dira puntuatu beharreko lanak, idazkariari 5 minutu behintzat utzi beharko izkiogu hain, puntu guztiak gehitu eta gaurko txapelketan irabazle, 2., 3. nor izango diren erabakitzeko. Aurretik txalo bero erraldoiak eskatu nahi dizkizuet parte hartutako dantzari guztientzat, eta orain arte oholtzatik jetxi gabe jotasu guri musika ematen aritu diren Aritz Ezeiza, Maneix Zabaleta, Fernando González eta Matxin Zalakain González entzat. 5 minutu barru, bueltatuko gara. Bagatoz, 11:30 hasi dugu, Zarauzko 37. aurresku txapelketa eta podiumeko 3 sariak banatzeko garaia dugu orain. Hortarako, oholtzan dauzkagu udal ordezkariak, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko idazkaria eta txistulariak ere bai. Eta gaur, 110 euroko sari irabaziko du lehiaketan 3. gelditu den dantzariak. Bejo ondaiola, Daniel Castillo Arbonari, Pasai Donibanetik etorri da. Sari ematen, Jesus Arana, Zarauzko alkate ordea. Bigarren saridunak 130 euro eta trofeoa jasoko ditu, eta merezimenduz igo beharko du oholtzara sari hori jasotzera. Ane Jaunarena Zereijo Lezoarrak. Kasu honetan sari emaile Garazi Olaizola zinegotzia. Eta ia, gaur goiz eguardiko festa bukatzeko, iragarri ditugu 150 euro, txapela eta trofeoa, Jesus Arana alkate ordea arituko da berriro sari emaile, 37. Zarauzko aurresku txapelketan nagusi, Irati Olaizola Goñi, Legazpiarra.
eta Iratik oso ondo dantzain duela konturatu ez bazarete, beste aukera bat gaurko azkena ointxe izango dezue, berak egindako agurrarekin da txistulariek jotakoarekin bukatuko baitu gaurko ekitaldia, aldez aurretik Euskal Aste hontako ekitaldi pare bat, 3 bat iragarri nahi dizkizuegu, gaur arratsaldeko 6etan Amalur Parkean Gipuzkoako 26. Artzain txakur txapelketa jokatuko da, bihar aurren Euskal Jaia izango dugu, eta aste artean nola ez, ginga modura Zarauzko Euskal Asteko Euskal Jai eguna denok nahi aina fandango tarinari eginez gozatzekoa. Eskerrik asko gaurko ekitaldira inguratzeagatik, euskeraz bizi eguna ere ederki pasa dezakezue gaur Zarautzen, eta Irati eta txistulariekin bukatuko da gaurkoa. Hurrengo arte.